Gauza interesgarri asko dakarzuz? Asko, oporretan pilak kargatu dituzula edo zer? Oporretan ez dalako gelditzen zientziaren katea, esango genuke. Baina zure burue? Ez da. Ez, niri beratu da. Bai. Lortu dut, oingutan. Bai, ez, nik eten handiagoa behar izaten dut. Eta urrutira jun albada eta ez eta asko deskonektatzen bestela. Bueno, zorionez, Anak ez duenez deskonektatzen, guk gai asko ditugu zientziari buruz. Bestak beste eta honi buruz gogoeta egingo dugu, inoizkotan aipatu dugulako gizonentzako pirula antisorgailuak esaten gabiltzena. Bai. Bueno, ikerketa nola doan ikusiko dugu. Bestak beste gogoeta egingo dugu azkenien ezberdintasun horiek emakume eta gizonei dagokienez medikuntzan, albo kalteak askotan emakumeok jasan behar ditugu eta ez da gertatzen, gizonak hobeto zaindu behar dira. Bai, hobeto zaintzen dute beren burua. Hobeto zaintzen dute beren burua, aldutelako eurek egiten dutelako zainketa hori, noski neukere egingo nuke. Ze fasetan gabiltz, posible da gizonentzako pilula antisorgailu bat? Bueno, gertuago gaude, bai. Itzein genuen uste dut, 2016an izan zen, orduan bertan aipatuko genuen seguruna, atzera bota zen Merkek da farmazeutika ospetsu bat, eta nahiko aurreratuta zeukan, ikerketa bat gizonezkoentzako pilula antisorgailua, emakumezkona bezala, egunero, eo aztian behin hartuta, egingo zuna espermatozoidiak ezerezean utzi, eta horrela bermatu, haurdunaldirik etzala gertatuko. Emakumezkoen pilularen parekoa. Eta ja lehenengo ikerketa fasial lehenengoan segurtasuna eta ikusten den horretan, ja hor bertan erabakizuten etetea eta atzera botatzea. Orduan kritika asko izan ziren, segurtasun hori ezbaian jartzen zutelako zenbateraino albokalte horiek aintzat hartu behar ziren. Eta baziren aintzat hartzekoa, ziren aknea, pixua irabaztia, ilea galdu ala gehiago izan, libidoaren gora beherak. Nabarmenenak, aknie aldarte aldaketak, depresioa, gizentzea. Antisorgailu bat hartu dugunok pirulan, badakigu, hau dana, aknea izan dugu, ilea atera zaigu, gizendu gara. Bueno, eta daude idatzita gainera albo ondorioen zerrendan, hortxe bertan, aitortuta daude, badakigu albo ondorioiek badaudela. Denoi ez digute berdinera egiten, eta gainea mota batekoa baino gehiago daude antisorgailuak, hain justu horretarako ere bai ez, bakoitzari egokitzeko ahalik eta albo ondorio gutxillo izateko. Baina ukaezina dira, asko, ez da askotan, izaten direla hauek edo hauetako batzu behintzat. Eta orduan, ja lehenengo fazian, etetea ikerketa batzuri ez zaien bidezkoa iruditu. Hor garbi ikusten dalako, lehena esan dezuna. Ez dela berdine epaitzen, emakumezkoek dituzten albo ondorioak eta gizonezkoenak. Ematen du haienak garrantzia handiagoa dutela. Ondo dao. Oso ondo dao. Oso ondo dao aintzat hartzia, komeni da denei pareian jartzia, ez da? Bueno, kontua da behintzat jarraitu dutela ikertzen eta lortu dute albo ondorio onargarriak izan daitezkenak dauzkan pilula bat. Pilula hau egunero hartzekoa da, dauzka testosterona eta progesterona, gurean kasuan eukitzen dute estrogenoak eta progesterona edo progesterona bakarrik, orduan, oso antzekoa dira, testosterona da ezinbestekoa ekoizteko espermatozoideak, eta kasu honetan, kanpotik hartuta, berdin, gorputzak ekoizten ditunak jetxi iten dira, eta orduan ez ditu gorputzak berak sortzen. Ez da ez da testosterona bere horretan, emakumezkoetan ere alaxe izaten dira aldaerak, gorputzean eragin berdin-berdinare ez delako komeni izaten. Adibidez, kasu honetan, testosterona hautik hartuta, gorputza bere alaka enporatzen du eta orduan dauka beste molekula bat elkartuta, gorputzean iraundezan eraginak, eta benetan lortu dezala espermatozoideak ez sortzea. Eta horrela funtzionatzen du. Hau da, emakumezkoetan pilula antisorgailua funtzionatzen duen era berean. Washingtongo unibertsitatean egin dute, pirularen saio kliniko hau, 15-50 urteko. Hori da, 15 urteko voluntariok parte hartu dute, ahoz hartuta, pirula, emakumeok hartzen dugun moduen, eta momentuz albokaltietako batzuk izan du direla. Bai, eta kolesterolare hilozitzaien batzuri, baina oso gutxi ez dan bat ere nabarmena. Sekulako aurrerapena da?
Ba, behintzat aukera bat da. Behintzet, zama hau, zure bikotearekin, heterosexualetan, partekatu albada? Bai, filosofikoki hor ekarri dezake aldaketatxo bat, ez da? Ez beti zeuk ardura hori hartu. Hori da, behintzat arduraren banaketa parekatuago bat ekarri dezake. Besterik ez bada, eztabaidatzeko ona izan daiteke. Baina huendik dago lehenengo fazian. Lehenengo fazia izaten da segurtasuna frogatzeko. Ja frogatu dute, segurua dela, eta urrengo fazian ikusiko dute benetan behar bezain eraginkorra dan eta dosiak eta ajustatuko dituzte. Gero, hirugarren bat etortzen da ja parte hartzaile askoz gehiagorekin egiten dena, eta hor ja ikusten da merkaturatu aurretik nola prestatu behar dan, eta ja merkaturatu egiteta. Besan dugu, lehen fasea gaindituta, orain beste fase batzuk egin beharko dirazte azteko gauzak. Hori da. Aurdunaldia partekatzia ez da etorriko, ez da? Ez. Momentuz ez. Baina pirulantiz hor baina, bueno, hor amatasun zurrogatuaren kontuare bada, esan nahi dut, ez dute gizonezkoek beren sabelean eramango, ez dakelako unbetokirik, baina beste norbaiten gorputzetan hor dago, ez da, bai da. Beste bada, baina badago. Behitu ni oso kontra naula horrena. Jo, bai. Oso. Normala. Oso. Baina, itzen dugu baina, esan nahi dut, bai, ez da bai da hauek, gizarte osasuntxu batian gertatu behar dira, eta erabakiak hartu behar dira, danon artean.